Gastronomiako irakasle prestakuntzan unibertsitate masterraren helburua da prestatzea profesionalak izango dutenak gastronomiaren arloan lan egiteko oinarri pedagogiko eta didaktiko espezifiko sendoa. Master honekin bilatzen duguna da gastronomiaren arloko hezkuntzaren eta ikerketaren esparruko etorkizuneko erronkei erantzuteko gai izatea. Gainera, gastronomian irakaskuntza errazteko prestakuntza jasoko duzu. Hori egiteko zer da garatuko duzuna, zer da egingo duguna, zer da ezagutuko duzuna. Alde batetik garatuko dituzu, hezkuntza gastronomikoan esparruan beharrezkoak diren ezaugarri batzuk. Ezaugarri horiek zeintzu dira garrantzitsuenetarikoak guretzat. Alde batetik pentsamendu kritikoa, sortzailea, berritzailea eta baita ere diziplinartekoa. Bestaldetik ezagutuko dituzu gastronomian testuinguruan ematen diren ikaskuntza prozesuak. Eta baita ere eskuratuko dituzu gastronomiaren irakaskuntzan erraztaile izateko gaitasunak.